Ni mugiroarra naiz. Herriotan, Balleguzin, ayuntamentuko udalak, de consejos. Udala da, Larraungo udala da bat, eta 17 herri de konsejuk. Gero, herri bakutxen izaten da presidente konsejo. Osea, alkate esaten zaio, bino da presidente konsejo. Herriotan ez daudeuz, beti da konzentratuta dau Lekunberri. Mediko bat, konsulta, ambulatorio, bueno, konsulta, medikuna, pediatra, dena da Lekunberri. Bueno, benta batzuk bazien, bentak esaten zaio kanpoan dauden etxak, ni bentan bizi nintzen, entzen herrin bizi, bino gainako dena basarrik bai. Behiek, eta gero ardi batzuk bai batzuk, eta gero txerrietzuk, eta olioak, eta bueno, basarri bat. Mugiron ez zegoen eskolik, eta joaten ginen batzuk, osea, publikoa zen arruitza joan beharra izaten zen, Mugiroarra joan behar zuen arruitza. Bino gehiena joaten ginen Lekunberri. Han bazen Parbulotako monja batzuk eta joaten ginen da. Eta geho pixkoat ondu ditu ginenin jarri zuen eskola Mugirun, eta joaten ginen Mugirue. Eta zen eskola moldatu zuen etxezar bat, kuarto bat etxezar hartan jarri zuen eskola, klase, eta joaten ginen. Ez bina guain ja Larraun ez daude eskolak herritan, dau konzentrada, dau eskola konzentrada, etortzen da autobuse, hartzen jo meguzik eta ematen jo Lekunberri. Gerrako denboan jaioa naiz, bine esaten zuen ez hemen honeatzen aliatu. Baliota etzen aliatu gerra, soldadu bai joan zen, batzuk soldadu joan zen, bino hemen bataiatu etzen bat izan. Naparran behiran izango zen, hemen ez alderdi honetan, ez bat bakarrik ez dut, hemen ez da inor hil soldaduk bai, gerran hildakoa bino gainakoan ez. Eske gutxik ginen, dautu ginen, moduetea bizitzen da iritzen ziziun ezela normala. Guain pensatzen dozo, pues igual tontoak izango ginen, bino, zen errai galdetzen badiozu esain dizo baietz, bino ez da. Hemen etzen, goze-goze etzen pasto, zengatik herri guzitan bazen, esne bazen. Arrautzek, gutxizo asko, arrautzeak bazen, gari egiten zen hemen. Gari egiten zen, ordu nirine izaten zen ogi eiteko. Esne, ogi, patata nahiko izaten zen, babarrunak, banarrak esaten dio, banarrak ebai. Ordu, janari goxoa etzen izain bino jana bazen. Ez da beste herrietan bezala faltazena dena, hemen. Hemenko jendeek ez, bino, bai, jakine, gauze guztik erosten zen, ez da perlan. Olioa, azukeri, sakarina asko erosten zu jende. Muirun hitz egiten zen asko erdaz. Euskaz ebai, baserritan, euskaz, bino geho bazen, por ejemplo, familia bat, Lekunberritik etorretakoak eta hitz egiten zuen erdaz. Geho apesa ginen oso erdan dune. Osea, hemen apesak ematen zuen giro, osea, zeimena ematen zuen apesak. Segultze apesa zen, hitz egiten zen asko euskaz bez. Eta Mugirukoa etzen euskan aldekoa. Guain nik uste euskara gehiago. Bueno, beti izan du da euskaldune batzuk. Bino, geho nola erdaz hasten zen kanpoan, pues orduan ez, bino guain bai hitz egiten da euskaz. Hemen bertako hitz egiten du, ikusten duzu nik bertako hitz egiten dutela, nik ez dakit batua. Bueno, pixkoat bai, bine umekin da ikasi dut pixkoat, bino ez. Pues azindakin gehienak. Behiekin o txeko lan, baserrin zegoen lanak. Geho bat gelditzen zen etxin, da beste gurasoak ez, anaiek joten zen, piskanpoa lanea. Azuen lekue, ez hemen ezen bat egin duztu. Larraunen etzen bat bakarrik, fabrika bat bakarrik. Kizuzkilek eta olako lanak, bai bino gainakoan fabrika etzen bate. Pues Mugirin zitzen di, azindakin goine. Bai, bada, bueno, familia gutxi da oso. Mugirin azindakin bi familia bakarrik bizide. Muiro darriet jarri ez duina Casa Rural. Beste herritan askotan jarri du Casa Rural, da etortzen da jende asko, bino Muirun ez du jarri. Turismo, ez da turismoko deus handik. Pues, ez esain dizuke. Bazkaldu, ian de meza joan. Bazkaldu, geho bezpeat de bizperaz, arrasarioa. Bezpeeta joten ginen, handikatea eta, pues gazte ginenin, igual elkartu, neska guzik eta joten ginen Lekunberri. Lekunberri, buelta bat eman,
ez ginen sartzen barreta, emako mintzatetzen. Igual, karamelo batzuk erosi, o buelta eman, paseoa, eta etxea. San Pedro da. Principalenak, herri guzitan, principalena zen, lekun berri kenduta, principalena izaten zen mugiro. Zengatezen San Pedro une zen jai handi, egiten zen leku guzitan jai. Jende asko etortzen zen. Herri guzitatik, beste baile batetik baita muiru zen herrin politena bestetako etortzen zen txurreroa, etortzen zen txotxo salzalek eta oso jai handi egiten zen, dantza. Goain ikuste egiten dui, bueno, aluina egiten dui, jartzen dui bezpean ikuste afari herrikoak, herriko jendeak afaltzen du, eta gero beste honbetien egiten dui ronda, egiten du beti este burutan. Herriotan galdu inde asko pesta. Ostatuet. Ostatu zaten zen. Guain hoi, guain itxi dui bine bat. Den da inor batez. Jende asko saltzea herrita, etxeta. Arropade etortzen zen esaten zitzin zamoranos. Zamorakoak zen gehienak etortzen zenak, zamoranos eta guain zamoranak esaten zaizki. Etortzen zen arropakin etxeta. Eta gero, baita de erosketak egiten zen Irurtzunen ferin. Aste hartetan izaten zen feri Irurtzunen. Eta jende asko jaten zen Irurtzuna, ferie. Larrongo baile guzi dauku baimena o emana jarri dezakela larrongo eskuda. Eta dena dauki larrongoa. Erregeon batek noizpete eman zuen, eta guain dauden eskudo guzite berdinek, del Valle Larraun. Gogeron izan duzen gazte bat pilotari osona, Saralegi, zen de pala, oso gazte hil zen. Tristegoat guain herrik lehenago baina, asko ze tristego. Jende daude etxin, ez daude homek balen badai, ja ez da bizimodu egiten lehenago bezala denak ikusten, da lehenago jaten zen beza, muztundu guzi baten zen beza, ikusten ginen denakan, bakinekin dena. Guain, bakutxe bizimodu egiten do, ez da elkartzen, hori tristego da. Gero hobeetako, guain daukula, inoa joateko leku, osea, modu asko sobe, dena badauku kotxi, etxe bakutxen, 2-3 kotxi badauzkiu, bizimodu hortan aldatu da asko. Ja, ez da problemaik inoa joateko, herriotan gizonak eta emakume guziek karneta badu, eta orduan denak egiten du bizimodu asko sobe. Komunikazioak oso hona zengatzen duko autobia horra ondoan. Hortik Donostie, ordu erdiet baino gehixio. Eta Iruña ordu erdiet, muiron dago restaurant bat oso hona. Benta, muiroko benta. Oso hona da, muiron dagoen hobenetakoa. Hoi da, principalena daukela. Beti familitik heldu da eta 100 urte baino gehiago da emezka. Lehenago zen fonda eta gero poin restaurana bino betikoa izan da. Eta Donostiarrak asko izatzen du.